Barakaldokoa naiz eta daukat paro obrero, horregatik euskaltegira noa ni egunero. Euskaraz bazekien nire bisabueluak edu, baina ni rollo hontaz orain arte zero, goizero, goizero, aekan bezero. Euskararen eguna da abenduaren hirua, eta euskaratik eta euskaraz bizitzeko aldarrikapenak zabaltzeko hitzordua proposa bihurtu da egun hori. Egun horren arira zeinbait hausnarketa egiteko euskalgintzan lan egiten duten norbanako batzuekin elkartu da hitza. Euskara ikastea beste edozein hizkuntza ikastea baino zailagoa alda, zer gertatzen da azkenaldian egarekin, Leartibai eskualdea euskararen arnazgune izateak zeintzuk onura ekartzen dizkigu, eta azkenik berbalagun egitasmoa zein egoeratan dago eskualdean. Mitoa hausteko, egaren inguruko argibideak emateko, arnazgune izateak dituen onurak argitzeko eta berbalagun hobeto ezagutzeko, bi euskaldun berrigaz eta AEK-ko eta Leartibai euskarariko ordezkariekin batu gara. Batzuetan ero, besteetan bero, baina ez dut milagro handirik espero, goizero, goizero. Hora, nik uste dut mituk beti pertsonak egoerin arabera eta gauza batzue erpixetateko sortzen dizen gauza batzut dizela, ez da euskerin gaixin beba esango nuke gauza bera dela. Atxaki hona dela, ez da benan nahi euskaraz ikasi ikasteko. Zabeste batzuk urte betin errez asko ikasten dabe eta beste hori hizkuntza modure. Askorentzako atxaki ederra. No, ni Madrileko naiz, daramat bi urte euskaraz ikasten ari naiz. Jatorri latindarra duen hizkuntza hitz egitea dugunoi zaila egiten zaigu euskara hizkuntza hau beste jatorri bat duelako. Nire kasuan ni Madrilekoa naiz eta nire ama hizkuntza erdera da. Euskara ikastea zaila egiten zait deklinazioarekin eta esaldien ordenagaitzik zailagoa da, baina nahi duenak ikasi ahal du. Yes, bueno, nerezatet ez da mitorik dago. Ba, depende, denbora badaukazu euskeraz ondo ikasiko du. Ez da mito, mito da jentea ez euskeraz ezagutu dutena rentzat, baina euskeraz sakondu pizkat sakundu duzuna, duzun oso bere riqueza, su riqueza ikusten duzu eta interesgarria etorriko zait bera gehiago, gero eta gehiago ikasteko. Komeni zaite euskaraz oso ondo ikaste. Mito bat dagoela euskara ikasteko orduan, baina mito bat dala, uste dut. Izan be, ba, edozein hizkuntza ikastia izan daiteke gatza edo zaila. Hori da norberaren goguaren eta aleginaren ondorioz lortuko dan zeo zer. Bai euskaraz ikasteko, bai beste edozein hizkuntza ikasteko gogua badago eta alegina egiten bada, posible da. Ni gustot, dakauen hizkuntz politikik eta batez be hizkuntza sistemik bermatuko baleu. Jentik, eta birra ben, euskara maila ataten da bela, sobrango litzake, ega eta beste dozein titulo. Zoritxarrez, ninegunaz, berme hori ez dakauenan pentsari dakatena, ez da? Eta orduan pentsari dut euren berda bela. Ba, ega, bebai topiko bat, bueno, hori bada, ez? Ega, behaz beste maila batzu bebai. Ega mundu guzti birdau. Ega titulo zona da, ez zeik etinportatze titulo bat ateratzea. Neri komeri zaite ikasi eta ulertu eta euskerako munduetan nebilen enbilek eta horregatik nere interesgarri intelektualia da. Ez da titulo, ez du behar titulorik. Komeri zait gure lagunekin euskeraz
hitz egitea, nure bilobaekin ere bai, nire masterakin, baina beste interesez daukat. Ez dut uste euskalduno gure hizkuntzia dakigun ala ez dakigun frogatzeko titulu baten bihar esana eukibiko gendukenik. Uste dut bihar duguna dela euskal hiztunak, hau da, bai kalian, bai etxian, bai aisialdian eta zelan ez, ba, lanpostuetan, euskeraz berba etxeko eta adierazteko gai izango dan jentia eukitzia, uste dut dela garrantzitsuena. Batez beba, lanpostuari begira, euskeraz atenditzeko edo zure bihar esanak asetzeko pertsona bat badago, euskeraz errestasuna daukona, naiz eta titulorik ez euki, ba, zilegi dela esango neuke. Eta badago jentia titulua daukona, kasu honetan ega titulua daukona, baina ez da bena bermatzen gero aurrez aurreko tratu horretan adibidez elkarrizketa bat eruteko gai danik. Ne gustot ega berdabela, ega mai berdaben lan postu berdabena, ez? Ze pasaten da, deialdi librire. Baina 16 urte txetan zunin, erozeinek aldau jun. Baina juten dizen guztik dauke hori maioi daz prestata horra juteko. Ez dut usten, ez hizkuntza aldetik, eta ez eskatzen daben jakitzen maila aldetik, gaude bizitzin jakitzen maila aldetik, jenti juten danin maila hori daukenik. Orduan, jenti argira, kriston egurra hartzen dau, baina niko metzutena ez daukelako mailaik. Ez egan maili beste edo ze hizkuntzatako ze bat maili baino altuagoa dalako. Matrikuli oso merkire, 16 urte bakazu eta 20 euro bakazu erosinek aldau presenta, baina euren aldetik ezpera iselako prestakuntza iken ise behin, seguruena ba, matalazurako hartuko oso. Inglesa etxea, first etxea juten dizenak edo, inoizgako kurriuten presta baik juti. Bai matrikuli be, egon da berta marra euro, berra euro, berra da berta marra euro pagaten dabe. Baina zoritxarrez, gaur egunen da gauen egoerik, ez da uzi urtatzen, ise. Zema jentera titulu taukenak lanpostu batzuta aiateko. Lortzen dabe hori maili hoi, bueno, lortzen dabe maili, ero gehinditzen dabe hori aizterketi hoi, eta ero juten gaz, eta suposaren da horrek euskaraz biharren berdabela eta zuri euskaraz emitzule, eta ez di gai, berbai petxeko. Egun honik ezateko bez, ez? Orduan, pentsa, ze egoera eta malgarri topaten duen, ba, pentsa, ba, ega maila horrek espalegu eskatuko eskatzen da bena. Ez gehen duk eukiko, ondaka guenan laurten ipes, ez? Ez dut uste asko eskatzen dutenik, baina nire ustez errealitatea sozialera ez da moldatzen. Ez da normala, euskaldun zar bati ega ateratzea asko kostatzea, eta euskaldun berri bat azterketa asko preparatu eta gero aprobatzea. Nire ustez ez da normala. Prestatzen duenak gainditu ahal du. Goizian goizasi behar dut motivazio bila, euskara ez da ingelesa, baina... Leharti bai Euskal Herriko arnazgunietako bata. Horrek nahi dago esan, ba, gure eskualdian goizetik gabera eguneko edozein ordutan euskeraz bizitzeko aukeria daukagula. Ze suposatzen dau leharti bai arnazgune izatiak? Ba, bueno, alde batetik suposatzen dau edo emoten dau ba, arrotasun puntu bat, ez da? Ba, gure hizkuntzia euskeria da eta euskaldunak gara eta bizi geinke euskeraz edozein momentutan gure eskualdeko edozein herritan. Baina bestalde, suposatzen dau ba, erantzunkizun bat, dana ez da arrotasuna. Zehaitzik suposatzen da erantzunkizun bat, ba, azkanian dana ez dago eginda ondinoko eta badago zer egina. Gure aukeria da euskeraz bizitzia eta horren alde nahi badogu egin, geure aukeria izan behar da, naiz eta gazteleraz danok dakigun, ba, euskeraz berba egiteko eta bizitzeko autu hori eitzia. Orduan, alde batetik arrotasuna daukagu, bestalde erantzunkizuna daukagu eta geure aukeria izan behar dela ba, eskualde honetan euskeraz bizitzia. Zupatzazen laguna, laguntzaia bat ikasteko. Zer ezazen da markina, ni garmekina oso ezagutzen jente, ezagutzen naute,
eta berarekin giz egiten, da komeni zaitiz egitea euskeraz eta aziz azten da euskera. Eta jente energi erantzun erderaz, hombre, esan du. Neri komeni zaitu horreitze, nerekin giz egite euskeraz, bestela ez dut ikasiko. Eta bera, ikasten harin zara, bueno, ordu bai. Eta bera nerekin euskeraz emengua. Eta hori gustatzen zait. Posan da, oxigeno dala, leharti bai, bai, euskerintzako. Ni guztok egual gexei bai sinistuta gaula, eh? Ez gexei sinistuta euskaldunak ez gazelako. Baina bai, ni guztok ondikan bertan be, batzutan, ez da, birik isak atrapatero, eukitzen dauzela, eta bir duen toki askotan, egon nahi duen toki askotan, ondikan ez dakagola aukeraik, ez? Hori oxigeno hartzeko. Hemen bertan bez. Eta hori, jo, ongainkila, Euskal Herri guztin gazenik, eta egual, egoera onenetako nesango, ez? Bertan, bisigazen antzako, arroa egoteko toki bat. Eta hori, bueno, bisikaka, ba, izan da, ez? Gorpuz guztiai, bisikate, oxigeno zabaltzen zauen, eta Euskal Herri guztire barra jatzen dugu. Zoritxarrez, egoera hona dakau beste batzukin alderatute, baina ondokan ez dakau aukeraik nahi duen toki guztixetan, nahi duen modure euskeraz etxeko, ez? Nire ustez oso ona da. Hemen bizi garenak animatu egiten gara euskera ikasteko. Gainera, kalean entzuten dugunez, entzumena lantzen dugu. Euskaltegian ikastakoa ere kalean ikastakoarekin errelazionatzen dugu. Askotan pentsatzen dut hau dala inutila, nik ez daukat kulparik ez pana izabila, hau da hau makila. Ezagutzen dut ekimen hau, eta oso interesgarria da. Ama hizkuntza euskera duten pertsonekin praktikatzen delako. Nik ez dut parte hartu proiektu honetan, baina Markinan pertsona euskaldun sarrekin hitz egiten dut. Nire mutilarekin, nire lagunekin eta hori. Oso ona da ekimen hau modu bat da beldurrak kentzeko. Ne guzteot injartu enbeko litxakela, egisera bebai dala proiektu bat jente asko ez dabena ezautzen. Urtik daruz, bai batez be ondarrun, urtik daruz, baina bueno oso igual foko txikixak diz. Toki batzutan igual talde handixa funtzionaten da be, amendaz talde txikixa, bikotik, euskaldun zar bat, ikasle bateaz batzen dana, bi talde txikixa diz. Baina funtzionaten da benak eta herrixane integrateko eta euskeriai pixka bihurrek entzeko, euskaraz berbetxiai lotzik entzeko oso ondo da zenak. Hori, de hecho, hori jabenak gaur egunin isi euskaraz itxen aldagen guztikin, ez? Hemen ondarrun bertan egon izan di, holan italde txikixak, eta proposamen hona dala pentsaten duen nahi da benatzako, euskaldunak euskara batun praktikateko oso sistema hona da. Batez be, egata juten dizenak eta ez da benak ero ahosko gain ditzen. Euskal praktikateko oso modu onara, eta bueno, elburutako bat isalekena, lan izan alde euskaldune izan da, ez? Euskaraz ez dakixen bat, ero bueno, euskaraz ikasten dan batei, bidi emoti, baliabidik emoti, berak euskaraz berbaetxeko, bai errixan, edo bai baten bateaz, edo, ero berai guztatzen gakon, zozetan. Isaleken mendire juti, isaleken kafe bat hartzi, isaleken xake partidu bat jokatzi, baina berak guztua sentiuten den inguro baten, ba, euskeraz aditxu alixati. Eta, bueno, lehen komentu dutena aldrez den izan dugu, ez? Hori baliatute euskaldun zarrape bizkate euskara batu praktikati izan da. Ez da leharti bai euskararik jorratzen daben gaizetako bat, geizen bat aekak eruten daben kontu bat alako, ez da, baina uste dut ezinbestekua dela eta biharrezkoa dela, proiektu importante bat dela euskararen normalizazioen prozesu horretan.
jente erdalduna edo euskerara ekartzeko modu bat dalako, eta ba, euskaldun zarrak edo be, euren aportazioa egiteko moduko zeo zer dalako, ez da? Ba, euskeraz ikasi nahi daben jente horrentzako ba, laguntza garrantzitsu bat dela usteot, eta ezinbesteko proiektu bat dela esango neuke. Beraz, edozein herritxar animatuko neuke egitasmo horretan parte hartzera. Etorri da Txile Euskaltegira eta esan zu, ba, ni prestago nitxeak ba, euskaraz ikasten dan baten bateaz ba, oteko aztin behin, edo amauzenetik behin, edo... Oso etortzen zaite, zaigu, oso, oso na hemengo euskaraz dakite, entzutea. No, eta posible da, proiektu hori ez hemen egitea, edo egiteko, hemen nire ustez. Bai? Nahi duzu hemen nauzu hori egiteko. Aditz klase pila hitzak beste mila, animo mutila esaten dute baina ez da hain fazila, hau da hau makila. Aditz klase pila hitzak beste mila, animo mutila esaten dute baina ez da hain fazila.